thank you Airearen kalitatea nolakoa den zehazteko neurtu egin beharko genituzke, airearen kalitatea balintzatzen duten zenbait kutsatzailearen balioak. Kontzentrazio maila horiek jaso beharko genituzke eta ikusi nolakoak diren balio horiek. Badaude daude Euskal Autonomia Erkidegoan eh e, airaren kalitatea kontrolatzen duen sarean zenbait estazio batzuk dira landa estazioak beste batzuk hirietan kokatuta daudenak eta hor balioak kutsatzailearen arabera, egunaren orduaren arabetaz, e, arabera eta baita ere urteko sasoiaren arabera desberdinak dira. Balio horiek ikus ditzakegu weborrian e, eta aire kalitatea e, indizeen bidez eta koloreen bidez ikusi egin daiteke. Gaurkoa begiratuko bagenu, bai, estazioen arabera ikusiko genuke gehienetan ona dela. Eta oro har, nabadurtura hue guztia kontuan hartuta esan dezakegu Euskal Autonomia Erkidegoan aire kalitate ona dugula. Aipagarrienak e, dira gaur egun troposferako osoa, partikulasekiak eta nitrogeno dioksidoak. Beraien eragina osasunean kaltegarria izan daiteke bere kontzentrazio mailen arabera. Kontzentrazio maila altuekin, arnasketa arasoak, sor daitezke, biriketako funtzionamenduan eragin dezakete, do, baitare sistema kardiovaskularrean eragin dezakete. Oan, osasun arasorik alde horretatik ez daukan pertsona batek agian ez du nabaritzen partikula txikitxo bat sartu bazaio berarnasketa sisteman, baina asma duen pertsona batek edo araso kronikoak dituen pertsona batentzat, konzentrazio maila altu horiek bere osasun arasoa gehiago kalte dezaketean. Azpimarratu dara genuke oso no bi daudela edo. Bata oso no moduan ezagutu dezakegu eta bestea oso no txarra ozono txarra da ozono troposferikoa, eta gero daukagu ozono estratosferikoa beraren gainean dagoena. Hor sortzen da ozono geruza, eta babestu egiten gaitu eguzkizpien gandik. E, ozono troposferiko aldiz, esan dugun bezala, airearen kutsatzaile nagusienen artean dago, arasoak sor ditzake bai ekosistema, bai gizakiengan eta badago biztanleriaren sati bat sentikorragoa dena, asmarasoak dituena arnasketa arasoak, umeak, pertsonalduak edo kalean lan egiten duten langileak denbora luze pasatzen dutenak. Horregatik da garrantzitsua ikertzea eta aurresatea edo esortzea aurresan dezaketen ereduak oso nomaila nola izango den urrengo orduetan edo urrengo egunetan. Gure ikerkuntza lanetan egin ditugu ozono mailen aurreikuspenak sortzi hor gurartekoak alde batetik eta baita ere egun batetik bestera, beste egunerako ozono maila maximoa zein izango zen aurrezan izan dugu. Ekerketa haue guztietan erabila izan dugu estatistika ikusteko ozonoak zein portaera izan duen eta berdin e, ozonaren formakuntzan duten e, faktore garrantzitsu Eta bestalde, ereduan, ereikitzera kortuan, eredun matematiko-komputazionalak erabili izan ditugu, non en, neuronazare artifizialak izan diren oinarria.